Egunon, ikusten duzuen bezala, Lizarran gaude, berriz ere hementxe gaude, kasu honetan iruditan eta nire atzen ikusten duzuen eraikin honetan, zerbait ere zerikusia du gaur egingo dugun etapa hori aurkezteko. Lizarrako bide berdean gaude, hemendikan Gasteizeraino bere garaian tren bat zegoen berreraiki duten bide berde honetan, eta iruditan ikusi duzuen hori lehenagoko trena estazioa da, gaur egun autobuse geltokia da, eta arran bezala, Lizarran gaude, bide berdean ibilbidea egiteko, oraitzekin gelditu gara, kanpineko langilea da, berak azalduko digu ongi-ongi, hemengo gauza guztiak, eta martxan jarriko oraia biziketa gainean, eta aber gustatzen zaizuen. Hementxe hasten naiz ni Lizarratik ateri gara, Lizarran gaude, bide berdean sartzeko. Egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo. Momentu seguraldi ona, biziketan ibiltzeko. Bai, eguraldia, udaberria, pasotxo bat emateko. Ni presentatzen naiz, nire izena Ibai da, hemen ari naiz Nafarroako biziketarekin txoko desberdinak ezagutzen, aukera desberdinak egiten. Kasu honetan Lizarrara etorri naiz. Bai. Eta uste dut zuk ongi esplikatuko diatzura, lehenbizko zure burua aurkeztu nortzaren. Bai, ni oraiz naiz, eta nik lan egiten dut Lizarrako kanpinean, harreran eta pixa gero ekintzak eta antolatzen. Eta, duela urte batzuk iritsi nintzen bertara, eta... Hoi da, solastuko dugu kanpinean lan egiten duzu, hor ikusten duzu desu, hemendik da, eskuitara, bai. Ikusten du zure sudaderan, Lizarrako kanpinako sudadera duzula, horreri buruz ere solastuko dugu. Erran duzu, orain dela... Bai, 20 bat urte. Etorri zinela Lizarra, izatez ez zara hemengoa. Ez, izatez Donostiarra, eta gazte garaitan bakizu dara lana egin behar, eta gertatzen dira, eta kanpineko nagusiekin gurasoak harremana zeukatela, eta hemen hasi nintzen lanean harreran. Eta, azkeneko5 urtetan urte oso, sartzen dabil, eta erdi Lizartar, edo, dendik ez dakit Lizartar nahizen dezakeda, baina, izango dugu denbora kanpinako horreri buruz solasteko, guantxe bertan, Lizarran gaude, Lizarratik ateri gara, eta bide berdea egiten ari gara. Okerrez banago, hau lehenago errandugun bezala, sarreren erranduten bezala, trenbide bat zen. Bai, hau da leheno Lizarra eta Gasteiz batzen zituen trenbide zarra. Eta, hasten da Lizarrako geltokia zen horretan, orain autobus geltokia dena. Eta, murgiltzen da pixkat janos pasalekuan orain gauden momentu honetan. Eta gero, erriskatitza zehar, Gasteizeraino iristen da berez, azkeneko urtetan gainera, hobetzen joan dira. Bai, zeleno zati batzuk ezin ziren pasa, eta orain dena txukun egin dute. Eta, egia esan, gomendatzen dugu, zeneko ibilbide lasaia da. Hoi da, ze zaugarri erraten alduzu badula bide honez, zelaia da, lapatxua da, ze distantzia daukan, bakizu hemendik Gasteizeraino? Hori ez dakizu? 61 kilometro inguru horretan uste da bilela. Eta azkenan nahiko lasaia da. Guk azkenean familiak eta etortzen diren galdetzen digutela ibilbideak eta egiteko, hau pixka gomendatzen dugu, azkenan herrietatik pasatzen, nahiko hasiera lasaia dauka, eta, abintzat, seotxo bat emateko, eta... Jarriko naiz ni antzinetik, eta zu jarriko zan atzetik, eta jazta. Aurrak. Aio... Hortxe aurrak ikastolara, eta guru segituko dugu lanean. Eta erranduzu, zelaia dela, lasaia nondik handa guain, ezkerretik? Orain ezkerreta, bidegorri moduko, ez, bidegorri moduko hori dago hemen, justo. Hemendik sartzen alda? Bai, ez? Bai. Bale, venga. Ez dakit hemen nola grabatuko dugu, baina, egingo dugu zerbait ere.
ikusten da hemen Lizarrakoak ere bai prestatzen dutela ongi bizikletan ibiltzeko aukera, bidegorriakin eta. Bai, eta gero dena seinalizatuta dago poste horretan dagoen seinale berde horrekin. Baina hemendik, bai. Takata. Bai, ikusi ditut, nahiko ongi markatua dagoela, pentsatu nahi dut bide guztian zehar ere bai, hortik da? Hortik, itxoin. Orain jaliatu naiz. Edo ja, zuzen. Handik, bai. Bira, hor badugu bertze kartel bat, ikusiko dugu, hortik nora bidaltzen duen. Bai, orain zuzen. Zuzen da? Bai, ja, orain sartzen gara, Valdeloseko... Bale, pues orduan karreterati joan marko gara. Kotxea. Venga, guazen. Justo ari ginen solasten kartelari buruz eta hemen izan dugu zalantza txiki bat. Bai. Eta zelaia da, familiakin egiteko aukera da, ez? Bai, pixkat orain Valdeloseko gune hau, gaina errepide kotxerik eta ibilgailurik gabekoa da. Eta, hola, mintzat paseotxo bat, batez ere aurrekin eta egiteko, aldaparik gabe eta horrelakorik gabe, Bai, ez, ongi. Nahiko gomendatzen dugu bai egia esan. Hemen egia da, hau Lizarraldea nahiko bisitari pila, ez? Turismoa ere badauka, ez, Lizarrak. Bai, azkenean, balde batetik. Guain hondik? Hortik. Handik, horrik uste dut kartel bat. Eta... Bai, azkenean, Eskuin? Bai, eskuin. Vale. Vale. Eta orain ja dena... Vale, perfecto. Bai, egia esan, Lizarralde batetik, Lizarraldeko hiriburu eta pixkat bada eskualdeko erreferentzia. Eta gero, azkenean ere, turismo asko eta batez ere asko Euskaldunak ez, Gipuzkoa eta Bizkaia aldetik asko datortzko, batez ere lotura asko Gipuzkoarekin aspaldian, azkenean, urbasak eta sortzen duten pareta hori eguraldia nolabait ziurtatzen du. Eta, egia esan, inguru hortako jende asko, ez? Eta, bada hango referentzia, eta, egia esan mugimendua sortzen da, mendik aurrera, Aste Santutik aurrera. Hemen ja hori da, Aste Santutik antzinera nabarituko duzu eguraldi honakin eta batez ere kanpinak ere bai, hor nabarituko duzu, ez? Kanpinan bisitari pila etorriko zaizue, bizikletarekin ere etorriko da jendia ere bai, ez? Hemen Lizarrak, bakizu ze aukera ematen duen bizikletarekin ibiltzeko, aparte bide berdeaz, aparte bertze aukera dauzka? Bai, azkenean, badira urte batzuk, Lizarraldeko turismo patzuergoak, nolabait, egin zuela lan nahiko sakon bat, eta sortu zuen Lizarraldeko mapa bat ibilbide desberdinekin. Bira. Dena seinalizatua, pixka da, bide berdeko seinale horiek bezala, informazioa biltzean, ibilbide desberdina dago, gero ja norberaren gaitasun fisikoaren eta gogoaren araberakoak izaten dira. Eta egia esan, oso informazio asko eta jende desente gerturatzen da. Ze horrekin batera gero ere Nafarroako kanpinen elkarteak ere egintzen bere lana, eta ari da nolabait ibilbide desberdinak sortzen. Pixkat Nafarroako kanpin guztiak batzen dituzten ibilbideekin eta hola. Ze ongi. Eta orduan, bai egin zen kanpin bakoitzetik hartaratzen diren bederatzi ibilbide uste direla guztira, grabel, mendiko bizikletan edo eta errepidekoan egiteko, ez? Ikusten denez, Nafarroako gobernuak alde horretan edo kanpina elkarteakin ere bultzatzen duela, ez? Turismo mota hori interesatzen zaio ere bai, ez? Horrelako gauzak egitea. Bai, azkenan, ikusi izan bat zela bide bat, ez? Azkenan esan duguna, Lizarraldeak badauka, alde batetik bere lautasuna eta gero auta da, eta gero inguruan mendateak ere badauzkala, eta jendea etortzen da, ez? Nahiko errepide txikiak dira, orduan ez dago hainbesteko mugimendurik. Eta alde horretatik eta gero, guk ere badugu kanpinean elkarteak bultzatuta, nolabaiteko bizikleta garbitzeko eta konpontzeko eta postu txikitxo bat, Hori solastu behar genuen ere bai, kanpinak suposatzen dut, harrera puntuan ere bai, izango dituzuela horrelako gidak, ez, bizikletarekin ibiltzeko bide desberdinak, eta gero ere bai, ze zerbitzu eskaintzen duzue bizikletarekin hori erranduzuna, ez? Igual konpontzeko eta... Bai, azkenean pixkat izaten da, alde batetik postu txiki bat, azkenean badauka bere puzkaioa eta bere bizikleta garbitzeko batez ere, eta erraminta basikoa, oinarrizko erraminta badauzkagu. Eta gero bai, asko sakontzen degula informazioa materakoan
oso erraztuta dago, eta oso markatuta daude ibilbide guztiak. Eta, bueno, azkenan ere esplikatzen dugu zein den bidea, eta, bueno, kanpinetik Bizpahiru ibilbidea ateratzen dira Lizarralderantz, eta gero, ja, lotzen jun zaitezke, eta bai, informazioa bai, eta, bueno, badago ere informe erraminta pustu txiki hori, nolabait konponketak egin behar dituen horrentzat. Jendea unitz etortzen da kanpinera bizikletarekin eta bizikleta egiteko intentzioakin, eta hola, bai? Bai, ez? Bai, hombre, azkenean, kontuan izan behar da, mundu horretan sartu entzien, zegoela nolabaiteko Santiago Bidea Lizarratik pasatzen denean, horrek ere berea dakarrela, ez? Eta orduan, jende asko etortzen da, bere bizikletarekin badakilako, inguruan, pixkat zabaltzen eta gauzagokoarekin zabaltzen joan da, nahikoa lan egin dela inguru horretan. Eta egia esan, jende asko etortzen da, galdetuz eta informazio eskatuz, eta denetarik, bai familiak, bai komunitate zikloturista profesionalak, eta... Zerran dugu, aukera unitz badagoela hemen Lizarraldean, bai mendiko bizikletarekin, kasu honetan elektrikak ere bai, grabela, eta errepideko ere bai. Bai, azkenan hiru modalidadeak ero erabiltzen dira, ez? Eta azkenan, denentzako dago, eta nik uste horrek aberasten duela tipat, eta gero ere, esan dugun bezala, lanketa sakon hori egintzelako, ez da, esan ez diren egin alatori mapa bat, eta bihar dut, señalizatua daude ibilbideak, eta, lanketa dago, eta nik uste jendeak eskertzen duela, eta gero ere, hortik kanpo, udalak bere momentuan egintzen ere bilatu ertarainoko ibilbide herrika ondotikan, eta, apostu bat badago, Bai, ze hori ere bai, pentsatzen dut, herriantzako, kasu honetan, Lizarrantzako ere, aberasgarria da, ere bai, horrelako aukera ematea, ze horrek ere bai, bultzatzen du turismo mota hori, erramar dugu, turismo jasangarria ere bai, ez? Zola, txirendulakin ibiltzeko eta hori, eta azkenean hor, ziklo hori ere, aberasgarriara bertako komertzioentzako ere bai. Bai, azkenean, dena da bat, ez? Azkenean esan duzen bezala, jasangarria zen, eta jasangarria da, azkenean, bizikleta hartu eta Lizarraldea eta Nafarroa zeharkatzeko aukero hori izatea. Eta egia esan, guri ere askotan pasatzen zaigu, jendea, inkluso hori Gipuzkoatik etorri, eta Lizarraga eta Lizarruzti pasata, Lizarraraino, kanpineraino etortzea, ez? Bai. Zuek ikusten duzuen bezala, ibilbidea jendez beteta, eguraldi honakin ere bai, kasu honetan zortea izan dugu eta eguraldi hona egiten du, eta ikusten denez, jendia oinez batez ere, baina, patinetan ere ikusi dugu, lasai, egia da, momentuz, aldaparik ez. Aldaparik ez, eta egia da, nahiko erosoa egiten dela, eta eramangarria, hasi que hortxe bakizue, Lizarran ze aukera duzuen, familiakin etortzeko, oinez ibiltzeko, bizikletan ibiltzeko. Eta, kanpina, hogei urte kanpinan lanean. Bai, hogei urte kanpinan lanean, erraz esatea, Lana gogorra da? Batez ere temporada altuan edo lan pila bat egongo da? Bai, hor, azkenean, badakigu denok, nolabait, fase desberdinak izate ditugu, orain badibidez Udaberrian Euskal Herri mailako ikastola desente hartzen ditugu, beraien irtera eta beraien egonaldiak egiteko, eta hori alde batetik da. Baina gero bai, maiatzeko asteburutan hona eginez gero, hortik hasita, iraia aurria bitarte, nahiko mugimendu egoten da, eta egia esan, 37 urte uste dara dauzkala kanpina, aintzendarietako bat inguru honetan. Eta egia esan, oso bezero fidela dauzkagu, urteak daramazkitenak bertan karabana izan da, eta gero beste asko urtetik urtera etortzen direnak. Eta egia esan, kontent ez, azkenan, badu bere saltxa, eta nik beti esaten dut, badela pixka kanpin berezia, nahiko hori, finko asko daudenez, nahiko kuadrilla eta nahiko familia, eta giro familiarra sortzen delako, eta gero, tipat guk edo kanpinetik egin den apostu garbia izan delako beti, euskara eta euskararen aldeko apostu hori ez guk. Kanpina, guaitxe bertan sartu behar gara tunel batean, argia dago ikusten dutenagatik, hasi que zuek ikusten batzu zerbait, guk ikusten dugu, momentuz ikusten dugu. Kanpinak urte guztian zehar, kanpinak urte guztian zehar idekita dago, edo baduzue denboraldi bat ixten duzuela? Bai, guk normalean denboraldia, martxotik abendura egiten dugu. Martxoko bigarren, hirugarren larun asteura aukeratzen dugu, bina nolabait eguraldiaren arabera, eta horren arabera, eta gero beti abenduko zubi foral luze hori pasata, abenduak 8an beti ixten dugu, ez? Gero noski dauzkagu, karabana urte osoan jarrita daukatenak, eta gero ere mobilhomea daukatenak bertan.
eta horiek aukera daukate, naiz eta publikoari itxita etortzekoa eta... Bale. Eta hor ere mantentze lana ere bai lan pila bat izango da... Bai, azkenan jendeak argazki ikustuta zeak kanpina handia ez, nahiko ez da, nahiko handia, nahiko tamaina nik esate beti, neurrikoa guretzako ritmoa hartuta eta trukoa hartuta. Baina bai, badauka ez, erdu, hemen zuzen edo zuzen? Zuzen, bai. Zuzen. Bale, mira, hortxe, venga, segi. Eta azkenan abendutik martxora, bai pixka baliatzen da, nolabait dena txukuntzeko, eta egin beharreko mantenu lan horiek guztiak egiteko, ez? Temporada altan, zenbat langilek eramaten duzue kanpina edo, zenbat zarete plantillan edo? Udaran ja buztuan topera gaudela, begirale, sorosle eta horiekin guztiekin, okerrez banako 10 baten bueltan ibiltzen gera urtero. Bai, azkenan, beroaz egunero zabalik eta egunero idekita duzue, txandak ere bai hori dena imaga dituzue, erran duzu soloslea, pentsatu nahi dut ere bai, igerileku bat ere bai izango duzuela. Igerilekoa guke ni bete esate, kanpineko arribitxia dela, ez azkenan, kanpin igerileku, 30 metroko igerilekoa luzeraz eta zabaleraz, baina bai, horrekin batera eremu berde oso zabalua dago eta jendeak hori eskertzen du, ez azkenan eta belardian botata lasai egon eta gero uztaila eta abuztuan kontzertuak ere antolatzen ditugu astebururo. Bidatze ongi. Eta egiten dugu pixkat horra udarako ilunabar akustikoa deitzen dizkiegu. Eta pixkat igerilekuko azkeneko 2 ordu horiek nolabait girotzeko musika akustikoarekin eta... Horrek dire gauza batzuk ere bai, erakartzen dizula eta hori ongi dago. Jende haunitzeko horrelako gauzak ere ikusten ditu, Batez ere igerilekua ere bai, izatea... Eta azkeran, saiatzen gara nolabaiteko giro berezi hori sortzen, ez? Eta jendea, ala saitu aian botata zaudela, musika goxoa, ez? Horre entzuteko aukera izaten, gure aldetik nahiko lan ere badakar, kartela osatziko, baina, Baina, azkenan iaz ere 14 bat kontzertu antolatu genitzen guztira, Eta suposatzen dut ere, taberna hortik da? Bai. Suposatzen dut ere, taberna ere bai duzuela, bazkariak eta afariak emateko, eta... Bai, taberna zerbitzua ere badago, eta azkenean erosotasun guztia, egonaldi lasai bat, eta pixka lizarraldeaz eta lizarraz, eta kanpinak gozatzeko paradie izan dezan jendeak. Orduan, pentsatu nahi dugu, uda denboraldia gogorra izango dela zuentzako ere bai, ez? Naiz eta hor txandak egin eta denbora egun libreak izan, hor zuek lanean egotea. Eta jendea udaran opor horiek izatea, ez da, ez? Bai, ni beti esaten dut, azkenean, norbait, jendea oportan egoteko bestu batzuela nagitatu katzen zaigu. Eta guretzako, buztuan eta pixkat beti izaten da, denak egun guztiak iganteak direla guretzako. Egun guztiak dira asteburuak eta azkenean uztailean bai, batez ere asteburutan, baina azkenan abuztuan bai azkeneko egunetik, lehenengo egunetik, lehenengo 3-4 asteetan tope ukitzen dugu kanpina, ez? Eta orduan, bada lana, baina gustu hartzen duzu, beti esaten dana, giro hori eta jendearekin egoteko aukera. Eta batez ere, segurazki erran duzu dituzuela ja bezero fidelak eta etortzen diela urtero, eta azkenin harreman bat sortzen dela. Eta horrek ere laguntzen du, eta bagia esan, Eta beraiek errepikatzea eta etortzea beti horrela, erran nahi du azkenean ere zuek lana ongi egiten duzuela eta beraiek ere eroso daudela. Bai, egia esan, saiatzen gara, jende hori zaintzen eta mugitzen, eta gauza bereziak sortzen, eta esan dako, badago kuadrilla giro hori, familia giro hori, eta jendeak eskertzen du, ez? Eta, badago jende asko gero ere, guke euskararen alde egiten dugu apostu hori asko eskertzen duela, ez? Batez ere aurrentzako, eta bada berezia, eta Eta zuk denbora baduzu biziketan ibiltzeko? Ze lotura duzuzuk biziketakin, afizioa baduzu, ikusteko, egiteko? Afizioa ikusteko, bai, ni naiz zaletu horietarikoa, oraingo modernidade horiek, nila munduko karrera guztiak ikusi itzazkezula, laguntzen ditu laneko arratsalde aspertu horiek girotzen orain jauda berria udabetik aurrera. Eta gero saiatzen naiz, guraldi hona astearekin batera, nola kanpina pixkat irigunetik, bizpairu kilometrora dagoenez, behintzat guraldi hona hasten denean, bizikleta hori egiteko. Ez azkenan gero,
Lizarra mugitzeko oso hiri erresa da, eta orduan oinez mugitzarekin nahikoa da. Ja. Baina, behintzat bai saiatzen naiz gailu da partean, eta udaberria astearekin batera, nolabait bizikleta hartuta lanera behintzat lanerako bide hori egiten, ez? Hor, antzizait galdetzea, bizikletaz alkiler zerbitzua kanpinak ez duzu ematen, ez? Ez daukagu, alde batetik hori, Lizarra aldeko turismo patzuergoak badu zerbitzua, bizikleta elektrikoak alokatzekoa, eta aukera daukazu. Eta gero badaude pare bat denda Lizarran ere zerbitzu hori egiten dutela, ez? Azkenean, gure aldetik ikusten genuena nolabait horrek ere lana suposatzen duela alde batetik zaintza eta guk ere ez gera adituak bizikletak zaintzetako orduan. Egia, lan estra bat ere suposatzen du, eta eta orduan patzuergoak izanik zerbitzu hori, eta pare bat referentzia gehiago da herrian, horrekin moldatzen gera eta horrekin konpontzen gera. Ongi. Orain, nik jarraituko dut, zuk badakit gelditu hartzala, badakit lanera sartzen zarela... Lana beste konpromezu bat eta vuelta, eta bestela bihar biziran behar dut ere. Nik jarraituko dut. Zerbait ere aprobetxatu, kamera zurea dela mikrofonoare bai, eta zerbait ere deialdia edo hemen ezker, ez? Ezker, bai. Vale. Deialdia edo zerbait egin nahiko balin bazenun edo lokesea, guain zure momentua da. Jendea erakarri nahi balin baduzu edo saldu pixkat Lizarraldea edo dena delakoa. Besterik gabe, egia esan, Lizarraldea eta Lizarratik hasita, bizikleta zale den orok baduela aukera, ez? Nahi duen ibilbidea, esan dugun bezala, bai mendiko izan, grabela izan edo errepideko bizikleta izan, eta bertan ostatu hartzeko, kanpinak beti besoak zabalik hartzen dugula eta nahikoa informazioa ere badugula jendeak bizikletaz eta inguruneaz eta txirrendularitzat gozatu dezan eta egia esan ongi etorriak direla, zalantzarik gabe nahi dutenean Lizarraldera eta Lizarra kanpinera etortzeko. Hortxe gelditzen da eta zuek ikusi duzuen bezala eta aditu duzuen bezala eguraldi honakin ikusi duzue ibilbidea ze zelaia den, ze erosoa den, familiakin etortzeko, pixka bat hemengo zelaia eta biztak hemen guain erakutsiko dizuet Urbasa guztia nola dagon, eta kanpinan ere bai ongi eskuzabalik hartuko dizuete. Zalantzari gabe. Eta hortxe gelditzen da. Ni jarraituko dut, gaurko etapa ikusi duzue zer moduzkoa den, hasik espero dut gustuko izatea, eta hurrengo etapan ikusiko dugu elkar, eta eskerrik asko nerekin egoteagatik. Eskerrik asko zuri gonbitagatik. Plazerra da hemen zurekin eta irautsi diazun gauza guztia jakitea, hortz gelditzen da, eta etorriko gara noizbait ere kanpinera ere bai. Hortxe hongo gara zuen zai. Noski baietz. Hala, disfrutatu eta ongi segi. Bai, agur. Gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.